Udaberriko egun honetan, Txirikorda Belaunardiarteko etxebizitza komunitarioaren 2. urteurrena ospatzen ari gara. Baina, zer esan nahi du Txirikordak? Txirikordak hainbat gauza esan nahi du. Esan nahi du zaintza, esan nahi du pazientzia, esan nahi du elkarbizitza, azken batean komunitatea da Txirikorda. 2 urte daramatzagu komunitate honen parte izaten, eta askorako balio izan dugu. Ulertu dugu landare bakoitzak bere sustrai propioak dituela. Bakoitzak bere lorontzia ezagutzen duela. Landare guztiek ez dutela ur kantitate bera behar. Badaudela kanpoko landareak eta barruko landareak. Eta ulertu dugu lurra goxatu gabe ez dela lorerik ateratzen. Azken 2 urte hauetan lurra goxatzen ibili gara, apurka-apurka. Ondokaren premiak ulertzen saiatuz eta guztion artean munta honetako proiektu baten lorontzia egiten. Guztiok bertan loratu gaitezen. Ereinez egiten da lurra, eta lur hori badabila da bere uzta ematen. Norbanakoaren familiatik atz dagoen familia berri bat sortu dugu. Eta hori ospatzekoa denez, zuekin partekatu nahi dugu 2. urteurren hau. Ospatu, partekatu eta baita entzun ere. Komunikazioa baita gure komunitatearen euskarritako bat. Horretarako, hor utzi dizuegu zer espero duzu Txirikordataz dioen kaxa. Bertan, zuen pentsamenduak, ideiak eta nahiak idaztera gonbidatzen zaituztegu. Txirikorda komunitatea ez baita bertan bizi garen ona bakarrik. Baita bertara aurreratu eta ekintzetan parte hartu eta laguntzen duen ororena ere. Eta eskatzea libre denez, herritar gisa gugandik zer espero duzuen jakin nahi dugu. Herrian geure alea ere nahi dugu, eta horretan gabiltza momentu honetan. Safari solidarioen prestaketetan, zaintza ekosistemaren parte izaten, 3. adinekoentzako ekintzak antolatzen. Gaur egungo gizarte individualista honetan, komunitate batean bizitzea egokitu zaigu, eta zelako zortea gurea. Egunerokotasunaren erritmo itogarria honetan, eskufrenoa ematera bultzatzen gaitu gazteok. Inguruaz kontzientzia gehiago hartu eta eguneroko gauza txikiei erreparatzeko. Eta adinekoek beren semeak, alabak edo bilobak izango bagina bezala hartu gaituzte. Eta egunero zerbait berria ikasten dugu bata bestearen gandik. Mila esker ikaskuntza honetan bidelagun izateagatik. Komunitate apaluni orduak eta orduak eskaintzeagatik. Eskuzabaltasunagatik, prestutasunagatik eta maitasunagatik. Horrelako horik ezean ez geunduke hemen. Mila esker bihotzez. Gracias de todo corazón por vuestra ilusión, vuestro trabajo y las horas dedicadas a este proyecto. Es un placer enorme compartirlo con gente tan maravillosa. Aupa Txirikorda.